Pasak meser lehenengo txanda. Izuntza B lehenengo kalea, calle 1. Bermeo, bigarren kalea, calle 2. Deustu B, hirugarren kalea, calle 3. Ondarru C, laugarren kalea, calle 4. Eta Izuntza, bosgarren kalea, calle 5. Besarkada bat, musu bat, poztegen naiz, ondo zaudena, jakitea. Segundako denborak, Izuntza B, 3-0-1, 3-0-1. Bermeo, 2-52, 2-52. Deustu B, 2-52, 2-52. Ondarru C, 3-11, 3-11. Izuntza A, 2-56, 2-56. Borroka bakarragari, izatera heltzeko, zarena zarelako utxez bakar bat gehiago. Nagusitu zaitez, zeure leku jaba duzu,
bermatu lotu, biatu aurki ezazu. Zeure kabia hortituz, izmerketa txiro ezaz, aten eman buruari, ez dinori zauri beti, jakin zuloan topatzen, ernetik ateratzen, zeharka itzulikaka, rasika. Eutxi borroka bakarrari, izatera heltzeko, zaren azarelako, utxez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, biatu aurki esegin, zenbide entzegean, kastigatu dizugu, aurrera jarraitzeko, atzera ez begiratzeko, egunez egun ziur, nahiura ikusten dugu, ez arduratu, irten biderik ez badu. Ustez jakin badakizu, nolako azaren zu, galdetuz gero akabo mutututa isilik zero, jakin ezean onartu, usterez indela izan sinestu aitortu bezan. Uhutu, eutxi borroka bakarrari, izatera heltzeko, zaren azarelako, utxez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, biatu aurki esegin, zenbide entzegean, kastigatu dizugu, aurrera jarraitzeko, atzera ez begiratzeko, egunez egun ziur, nahiura ikusten dugu, ez arduratu, irten biderik ez badu. Barru B, lehenengo kalea, calle 1, Kaiku B, bigarren kalea, calle 2, Itsasokama B, hirugarren kalea, calle 3, Deustu A, laugarren kalea, calle 4, Ondarru A, bosgarren kalea, calle 5. Stop embarcaciones. Amargarren txandako denborak, Izuntza B, 6-11-88, 6-11-88, Bermeo, 5-47-03, 5-47-03, Deustu B, 5-47-76, 5-47-76, Ondarru C, 6-29-42, 6-9-42, Izuntza A, 6-00-44, 6-00-44.
Segurako denborak, Ondarru B, bi 36, 2.36. Kaiku B, bi 55, 2.55. Itsasokama B, bi 48, 2.48. Deustu A, bi 48, 2.58. Eta Ondarru A, bi 50, 2.50. Alkote proba. Luchana proba. Kaiku pupa. Stop tripulaciones. Está listo, ¿eh? Idatzi gabeko historiari, idatzitakoari, garenari, ekartzen gaituen iraganari, taktua ez baida soilik gure lokarri. Zelulegi, evoluzioari, garunari, uginei, bihotzei, anistasunari, sentimenduei, eskerrak idatzi gabeko historiari, idatzitakoari, garenari, ekartzen gaituen iraganari, taktua ez baida soilik gure lokarri. Eta esan zer da gurea, zertara heldu
Portugalete, 2,49, 2,49. Itxasoko ama A, 2,32, 2,32. Lutxana, 2,41, 2,41. Kaikua, 2,16, 2,36. Arkote, 2,17, 2,37. ¡Opa, Kaiku! Luchana que se come, se la come, se la come Luchana. Yo creo que Luchana por ahí se ve. Hamaikagarren txandako denbora, tiempos de la regata número 11. Ondarru B, 5:18:69. Bost 18:79. Kaiku B, bost 30:27. 5:30:27. Itxasoko ama B, 5:40:37. Bost 40:37. Deustu A, 6:01:91. 6:01:91. Ondarru A, 5:49:67. Bost 49:67. Tiempos de la regata número 12. Portugalete, 5:39:12. Bost 39:12. Itxasoko ama A, 5:03:39. Bost 0:39. Lutxana, 5:17:48. Bost 17:48. Kaiku A, 5:12:44. Bost 12:44. Arkote, 5:17:75. Bost 17:75.